Egunon, Iruñeko Haziendaren feriara etorri gara, pixkat ahotsa ahul dago, atzo San Fermina zen, lehenengo eguna. Honat etorri gara, ikustera aber ze hazienda dagon, 300 euroko presupuestoa dugu, aurrekontua, ikusteko aber zer erosten dugun, behintzat txakur txiki bat edo zerbait ikusiko dugu. Elkarrizketatuko dugu norbait, eta ea, zer moduzko feria ikusten dugun hemen, erosi ondoan, Iruñen, bueno, ea, ze hazienda dagon, ze maila aurten. Ya no vale. Entonces, ¿qué doy? Sí, ¿Algo más? Y céntimos, entonces con 20. Venga, Xavi, que ya eres famoso. Xabi Baldarekin gaude, ikusi dugu negoziaketetan gogor ari zinetela, bueno, geratu behar izan dugu negoziaketa, ja ukabilka hasi behar zirelako. Xabi, bueno, zer moduz doa eguna? Eguna, bueno, ongi, mino, triste, ez dute erosteko gogon birik. Ez dakit. Azkean kordon zerbait ginen dugu, mino, bueno, momentu motel. Inflazioa edo... Ba, ez dakit, o gasoia o piensua, ez dakit zein den arazoa, mino, bueno. Xabi, guk kaletarrak baikara, nola zautzen da, ez dakit, zaldi hon bat, nola identifikatzen aldu guri ezen gainatzeko? Bueno, zaldia badie klasa honizti, badie poni, badire azpiko behorrak, badire aragitako, normalin ibiltzen gara aragitako behorrekin, pues. Guain aragitako behorra, pues, temata kilo gehiago, aragitako bego, hori matematika, pienso garesti dago, pues, kilo erarat, pues, segun ze gorputza duen, pues, orduan kalitateo begoa. Orden ez da, claro, nik pentsatuko nuke, bira, ze zaldi polite, hoixen, hobenena, hoi ez da. Bueno, batzuk endako polita dena, bertze batzuk endako igual ez, hori da mundu bat ez, pa gusto los colores. Denak iretzaigu gustatzen eskabera, bertzela izan zen jaldeboa, pues bakotxai gustatzen zaio era bateko zaldilla, o forma batzutakoa, batzuk iri potxoka, bertzik iri jakanabarra, bertzik iri raza burgete, bertzik iri mestizo, pues mundu bat da. Mundu bat. Dena bezala mundu bat, zautu behar dena, eta bertze mundu bat, edo mundu erdia, bueno, tratatzea, negozioa, hor zailtasuna, zein da gakoa guri ezen gainatzeko. Hor da, gakoa ezen gainatzeko, bueno, hor da mundu bat agizaia, pixko bat kalkultu ze balor izatzen aldun, eta gero ja, segun zertako duzun, pues, aragitako baldin mazu, pues, hor behitu harko zu pixkoa gaixo, ja, bizitako baldin mazu, pues, ja, ez duz horren bertze behitzen pagatzeko gordun, pues, hori ja da, bertze pentsatzeko modu bat, ez dakit nola esplikatu. Zaila da hori, lehen horranten bizala, aukeran koloriak, ez? Zientzia bat, dena bezala.
prezioa goratu daundit, aziendarena, azken demoraldi honetan? Bai, azken kortiotan diro polikiten dut, eta hobekio da hola, zatik guain dela 10-15 urte, etzun dirorik iten, eta triste da, ja eta gostatzen den ezitzia eta azitzia minio, azitzia, eta pues, bueno, polita da, hartzen urtean bukaeran diro bat, eta ongi da, motivazio estra bat. Hortxen, bueno, zein da ere ikusten duen makila, hau elementu importantea da, ze erabilera du hemen, feria honetan makilak, usatzea jendea? Makili gabeko hartzaiarik nik ez dut izauto, makila behar da, batzu badie makila kontrako, minio azindakin ibiltzeko makila behar da, eta unekin manejatzen dugu. Eta hemen begira gauden, apoitzeko ere bai, eta du mision doble. San Ferminak, zer moduz duazte, Xabi, ongi? Ongi, ari gara sortzen poli-poliki eta ongi. Bi urte gabe ondo gara eta ongi, poliki. Eta besta pixket ere bai, Xabi? Ez, gu ja bestako adine pasatu, hori gaztindako, hori zuendako. Nik hau pixket marrantatu dute. Atzo ez dakit bakila garratu dizun, no? Ez. Bueno, hemen txen Xabi baldarekin ginen, utziko diogu, saltzen, lortzen dugun, guk ere errango digun horbaiti, hor hemen azienda honena hemen dagoela. Beran. Azienda honena, beran, Xabi balda, mil eskar honit, eta, bueno, zorte hon. Vale, venga, ongi pasa. Garte. Aio. Martinekin gaude, Araiztik etorritakoa. Bueno, azienda badugu, Martin? Bai, ale atzuk. Gutxi erdiatu nani, ja... Ez dago... Jozen gora birik, gaur honea buelta eta... Akau. Eta, azienda ona ikusten da? Ez, txarra. Txarra, bueno, dentatik, bino... Ono nahi ez. Zerbait erosteko asmoa? Ez. Hemendik etxea jonbertu bain, eosi batez. Saldu? Ez da de. Nada. Ez dago errexea, prezioen igoerakin edo, ze demonio hortatzen? Pentsu bagatzen bada urdun hasiko aizketan. Ola da, pentsu da hola, azindik da ez jendeik martxonta. Hau bukatzea di. Ibale, dena kontutxu beste. Guri eman digute, Martin, 200 euro, azienda onena lortzeko. Inen dugu zerbait, 200 eurokin? 200 euro zertako juzu. Xakur bet edo, erosteko igual. Zakurre. Edo igual zaldien hanka bat edo. Bai, da bestea ezegin homer du. Hostiena bat egitu zuztu. Vale, ni banua, Esker, Martin. Eta behartzungo Pardioleneko Manolokin gaude. Jeba, eunon. Berdin. Bueno, feriatu duzu zerbait ere, kustera, zertara etorri zara Manolo? Kustera, buelta amatera. Goizean torriara lan aginte eta kusite. Eta zer Guai ikusten zen? bazkaltzera, etxaldera eta bazkaldu bisket, bidean. Eta zer ikusten zen, azienda majoa polite edo batzuk aserre zeuden. Zentzuten aurten azienda txarra. Bueno, bai, egon gutxi zen, egon gutxi zen, bakarrik, urteotan berdintxu ibiltzen da pixka biti, Bai, txarra gehiago zen ona baino, hola da. Eta prezio edo, kario zagon edo... Ez dakit, prezioetan denez jasatan jata sartu, nahi nirekin nola gauzaren interesatzen, da nahi zen teatu deuz ere. Pentsatzen prezioa politek zintzila, porque bai behorra modantziok. Bai. Hola da. Bakarrik prezioak ere goratutuk orai,
historiokekin prezio guzio goratutuk, orden haziendana ere bai, ezagik batzuk arrona serre zeuden. Arten zuten, batek errandaku, une gola seitzen badu, hau badaie, pikutera. Bai, seguskire bai, porque pentsu eta gauzek handire doblatu dire prezioa. Hazienda goatu ende pixke baino, alaberian, proportzionean, pentsuene da astokeri, edo ez noiz arte, o zepasteko den, baino igual arrozein du erranduenak, badaila pikutera bai. Zu Manolo urtero tortzen zara, unet? Normalean bai, urte gehienez bai. Bueno, bai, kasiko bai, ondargoetan bieten ezpeitin, baina urtero bai. Itzuli ematera. Manolo, hola, guk ideiek ez dugun jendean dako, nola jakiten dugu zaldion bat? Zertan fijatu behar da, jakiteko zaldi hau ona da, majua da. Oi, nire nau sobre entenditu, horretan. Bueno, Zu zer behiratuko zinu. Itxunetik ez dakit, gaur zurik benpenetzen, aukeratzeko gorrik eretzen, baina, bueno, badelaik ikusteko autekeratzeko erraixa da, badelaik. Gaur gutxi zen, etzen haunitzik, gutxi zen. Manolo, San Ferminetan, ze plan, orain zein bar dugu, gelditzen diren egunoketan. Ibiliko zara Iruñetik? Ez, naiz ahertik zure eskide, zuzen piden zurik. Ja, martxa, gaur bazkaldu bidean, eta ja etxera eta seitiko gen martxan. Elegante Manolo, gu eldituko gara mendik, zer gehiago ikusten dugun, eta ere bai, etxera, ongi segitzera. Bale. Mil eskerra unitz. Bai, gauza bera, naizen arte. Venga. Bonito, barato, se están acabando, sí. Goizeko zortzietatik. Hombre. Antojo. Identifikatzen da, behion bat edo zaldion bat, ze ezaugarri bat ditu. Ze ezaugarri, hori bakotxa bere gustukoa izamarra ditu. Zaldiona, postura erraten duten bezala partido, marka epurdian eta zabala eta elegantia izatea, trotean eta elegantea. Eta hola, besteri deus. Lau hanka izatea hobe. Baita, o bost. Depende, garaino baldin bada, ez? Prezio berean hanka bat gehiago, ez? Home, hori importantia da, gero home honak izateko. Eta papeleoa zer, haundiz da edo nola da? Bai, gero eta gehiago badire, inspekzioak etxean, gero txipatu arratizu zaldiak, eramearra duzu kontrola bat, bai. Bueno, pues gu bagoaz, eman digute 200 euroko presupuestoa. 200 eurokoa. Bo, ez da ere, bakizu hori, baratxuri rasta bat hola eramiten alduzu, besterik horrekin gutxi, o baten bat hanka gotxituna. Eta baratxuri merkeak ere, orai inflazioak. Zuazi, regateatzea, abertze erraten dizuten. Bueno, behintzat baratxuri bat aterako dugu gaurkoan. Uzten dizugu, lasai ederrean. Vale, eskerrik asko, eta ongi pasa? Hoxen, gu bagoaz lanera.
bueno, Perurena jaunarekin eta Laiarekin aurkitu gara. Kaixo, Laia, zer moz zaude, ongi? Bai, Gustatzen zaizu animaliak? bai, Zer nahiago dituzu, kamioiak ala zaldiak? zaldiak. Zaldiak nahiago ditu, Laiak. Eta Iñaki jaunak, kamioiak edo zaldiak? Bueno, hemen zaldiak eta kamioiak bietatik daude eta bietatik behar dira. Eta, bueno, oantxe kargatu du, gure esaldiko bat, kamioi hontara, kargatu dute, eta gu ikustera. Mugitzen ari da, hazienda, ez dakit, salerosten ze sentsazio Iñaki. Ez, bueno, feria hau nik uste dela pixko aldengo oroitzapena, ez du ze ikusirik orain dela urte batzutako feriak. Ordua bai benetan erosketak eta ferian egiten ziren, eta gaur etxetik zuzenean, ez? Baina, bueno, hau simbolikoki bada zerbait. Hemen dena saldua dago lehenagotik, tratu guztiak eginak, gehienak. Bueno, batzu bai, besteak igual kamioia osatzeko batzu falta dira, eta hemen kompletatu kamioia, eta hola egiten dituzte. Guk Iñaki, hola, ez mundu honetako ezkarenak, ez dugu lertzen ongi, ez? Ze gertatzen den hemen. Gusten duzu jendean nervioso, mugitzen hau bertzea, ezkara sobera enteratzen, ez? Bueno, hemen gauden gehienok holaxe egun pase egitea etorri gera, ez? Benetan tratorat animaliekin bat edo beste, gainontzekoak, bueno, goiza pasatu eta itzaki bat bilatu, onera Iñaki, etortzeko. zuk ohitura urtero etortzeko, honat? Bueno, ez, orain librexo, lehen nire garaian harriakin batera eta bestera ibiltzen itzen, orduak neurtuaz, eta orain berriz, bueno, Laiari ere zaldiak gustatzen zaizkio, eta itzaki horrekin biok etorri gera. Azkeneko galderatxo bat, San Ferminetan ze plan, Iñaki? Bueno, San Ferminetan egoal egunen batean emaztea eta biok etorriko gera mokaboiska bat egin, begiratu bat eman, eta asko gehiago ez gaude ja parrandarako eta saltotarako. Guri Iñaki eman dizkigute 200 euro egiteko erosketa bat. Zerbait eginen dugu? 200 euroko presupuestorekin. Bueno, bai noski, aurrena begiratu, zema balio duten gauzak eta gero erosi. Igual baratxuri pare bat, ez? Baita ere. Mila esker Iñaki. Zueri, venga, ongi izan. Aio, Laia. Vale. Feriante gehiagorekin gaude, hemen, nortzara? Ni Iñaki naiz. Iñakirekin gaude. Iñaki, mandigute 200 euroko presupuestoa lortzeko hazienda honena. Egingo du zerbait? Nik honetaz oso gutxi dakit, Ni etorri naiz ikustera besterik ez, Ni ez naiz ibiltzen abeltzaintzan, ikustera bakarrik etorri naiz. Eta zer ikusten da? Hazienda politia edo nola ikusten da kontua? Bueno, ez dut ulertzen, baina giroa eta gero batez ere harrapatzen baldin baduzu hor negoziatzen ari direnean hori oso polita da. Egon behar zara erne, aberria harrapatzen duzun une hori, eta ikusteko. Zu negoziante ona izango zinen? Agian bai, baina ez dakit. Negoziaketak egin ditut lanean ari nintzenean, komitean, eta bai, negoziaketa gogorrak, baina hortik kanpo, gutxitan egin dut. Egingo du froga. 150 euro xakurra. Ez dago salgai. Iñaki gogorra. Ez. 200 euro xakurra. Ez. Bueno, tratante gogorra. Profesional bat. Profesionala ez. Eta pensatu ere ez. Iñaki, azkeneko galdera, non bada hazienda hobea? Iruñeko Alde Zaharrean edo hemen? Hemen asko zobe. Bai, asko zobe. Haziendarik onena hemen beraz, bagoaz ikustera, guk lortzen dugun zerbait, gure 200 euroekin, hori da gure helburua gaur. Ea sortea duzuen. Moki segi, Iñaki, mila esker on. Agur.
Hementxeen feriante gehiagorekin, nor dugu, hemen gurean, Ba, ni espe naiz. esperekin gaude, bueno, espe, ze hazienda ikusten demendik. Ze ikusten den? Ba, Ze hazienda, ze hazienda? Pues, gehien bat behorrak eta zaldiak, ez, eta txikitxoren bat esponi antzeko zerbait. Bai, ba, zaldien inguruan, ekinoak. Ekino, Esango hazienda genuke, ekinoa, bai. adituak ditugu hemen, adituak. Gogoa zerbait erosteko, ez? Ez. Erosiko nuke, tokia izango banu, baino ez. Pixuan ez da sartzen poni bat. Ez. Zaila. Igual sartu bai, baina gero... Sartu bai, baina atera ez agian. Elkar bizitza komplikatuko litzateke asko. Ados. Eta orden zuek erosteko asmorik gabe, ikustera, gozatzera zinez. Saiatzen gara urtero, duela urte asko ez garela etorri, baina ohitura dugu etortzean, lehen semekin, orain gu, gustoko giroa. Giro euskalduna, euskaraz entzuten da, nire ustez, inon baino gehiago, gaur. Hementxe, hazienda artean, entzuten da euskara, hori ez dakit politia deno ez. Nekazari mundua eta bai, badu sarma. Erosi ez dakit asko erosiko duten, Zer da gehien gustatzen zaizuna, zuri hemendik feriatik? Pues, esan dut, giroa eta animaliak ere. Zaldiak eta bai. Animali gustokona, beia, zaldia. Bai, gustoko. Zaldiak, behiak baino gehiago, baina bai, gustoko. Bai, animaliak. Ados, utziko zaitugu, hemen. Antitaurina naiz. Antitaurina batekin gaude. Ez dugu oso altu esango, hemen, antitaurina batekin. Bai. Zergatik antitaurina? Ba, ez dakit. Ez dut ongi ikusten hori animali batekin ongi pasatzea, animale baten esker, bere sufrimenduaren esker ongi pasatzea ez dut bat egiten. Atera dire protestara errandute zerbait prehistorikoa dela. Ba, igual bai. Osea, kultura ere aldatu behar da, eta kulturan oinarritzea gauza horiek. Bai. Hobe animaliez gozatu, ikusi eta... Hala uste dut. Gozatu, igual lanerako ere erabili behar da, baina beti duintasunez. Eta bai. Hortzen, duintasunez ere, animaliez gozatzen aldelako, utziko zaitugu hemen, gozatzen. Mila esker, ongi pasa, agur, aio. Ikatz, gustora egon zara? Egun hona izan duzu? Jenden azkarria San Ferminetan, Eta Josu Sarobe albaiterorekin gaude, hemen lan eta lan, ibili da goiz guztian. Bueno, Josu, ez dakit, mugitu da, hazienda handiz, salerosi da handiz, nola ikusi duzu kontua? Bai, mugitu da nahiko, erosi duen, torri den gehiena bueltan gutxi joan da, dena joan da alde batea bertzera, eta handiz joan da efratzea aldera ere, bai. Josu, erraten zenuen, hau ez dela lehenagoa, lehenago, eixe gehiago mugitzen zen, jende gehiago egoten zen, ez, bajatu da kontua. Bai, handiz bajatu da, batez ere, etortzen ziren handiz potro eta behor gure zonaldekoak, gero Valentzian ere saltzeko, gertatzen orain jat Valentzian etortzen dire egun batzuk lehen hau, eta jarrezten dute Xuxenean kuadran edo tratanteak, hemen dipastu gabe. Zaldikoa bakarrik dago feria honetan? Bai, zaldi bakarrik, zaldi gastuak ikusi duzu, bai. Ez dakit ze arraza den gehien mugitzen dena, gehien saltzen dena, badago, arrazarik? Bai, badire, baziren espainol bakarren bat, eta hola, bino gehiena dire kruzek, mestizua dire, eta ikusi duzu, hauniz dire azpiko zaldiak, bertze batzuk aragikoak, eta azpikoak gehiena joan dire Frantzialdera, eta aragikoak Valentziara.
Hemen Josu, zati handi bat egoten da aldez aurretik egina, ez? Etxean egiten da. Ze, tratoa? Bai. Bai. Horre, unat etortzen dena da, etxean konpondu ez direnak, orduan tortzen dire unean, hau dire erlaudle etortiko zela. Josu, hemen ibiltzen ez garen jendean zaiz, egiten zaigu pixket hola harrigarriaz, badu espektakulo punto bat, ere show punto bat, jendeaz, oiuka bata bertzeari, bertzeak banoala ziendarekin, ez? Badu ere show punto txiki bat badu. Pues hemen ibiltzen den jendea, tratanteak, ituak eta da jende berexi pixketola, ez dira gure zonatik handauniz agertzen, eta orduan, berexi da pixkot. Eta gero, espektakulo beti hazienda bajatzerakoan edo kargatzeran kamionetik eta hola, badu bere xartza eta bai. Ezagit Josu jakiteri dagoen, hemen gutxi gora bera, egun honetan zenbat diru mugitzen alden hemen, hori jakiten alda? Ez dakit ez dizut erten al, ez dire animali garestienak eta ez da undaino pastu inspektora hazienda bat, zen hemen daena tratu guzik eskuziten dire eta fakturak ez dire iten ez. Prezioa, ez dakit, handitz goratu da azken aldian, ikusi dugu, jende batzuk, hartzain batzuk, abeltzain batzuk, aserrezu dela. Bai, guain behorki ongi dago, pensua garestio dago, eta kostatuko da gizentzia, baina behorki bada demanda, Europaldin bada nahiko, eta menere prezio polita dago, garesti dago, orduan saltzailean dako beti ona. Eta, pentsatu hau ezakitzen bat aguantatuko duen, baina, prezio desente dago. Jendea, ez nahiko optimista ikusten dago. Batzuk erraten zuten pensua ikaragarri gorratu dela, eta hau ezin dela, hola, jasan. Bai, eske karo, hori da, pasten dena. Orain erosterakoan eta aintzinerakoa, baina gero tokatzen dela gizentzea orduan behar dire kontukatera. Eta orduan pensua horrek jaten du diru honetz. Josu, ez dakit, eritasunei dagokionez txerto bereziren bat edo behar da? Ez, behorretan ez dugu saneamentu hola egiten badire txertuak eta badire gauza hori, eta baina hemen behietan bezala exigitzen analizis bat lehen hautikan ez. Ematen dugu buelta bat, ikusteko atzinda ongi dagoela, mukirik gabe eta hola garbi daudela, baina paperetan eta zertifikatzen ez da exigitzen ez. Hau gehiago, igual ja pertsonalean, zer muzko aziendak usizun, hor batzuk arron aserrez duten. Erten zuten aurten azienda txarra bat zela, hori errandakute batzuk. Azpiko behorretan batzen dentik eta baziren politak ere bai, eta batzen azpiko politak. Gero asto nahiko baziren, eta behorra, araiko behorra batzen dentik, zen sobedea kalidadik ere, araiko behorretan. Josu, akitzeko, orain San Ferminetan zer egingo du Josu Sarobek? Orain ja, etxera, atzo atera nintzen pixkot, eta orain ja nahiko dut, eta atzoko besteekin nahiko dut, ja. Mil esker Josu, eta ongi pasatu, Bai, zuek ere, berdin. Hale, arte. Josebi, zer mauz eguna? Ongi zaude? Gustora egon zara, nekatua, ikusten zaitut pixke buru makurre. Aio, Josebi. Hausen izan da dena, urtengo feria honetan, ja akitzen ari da, jendea lekutzen ari da, kamioiak ere bai, handitz Valentziara, hori baute, ordu luze bidaia horretan. Guk gure egin dugu, ikusi duzu, jendea batzuk aserre, bertzeak ez zuten hain gaizki ikusten kontua, betikoa ez, saltzailearentzat beti merkeegi, eroslearentzat beti kario. Guk gure 200 euroekin ez dugu ezerrein, argi zegoen, beraz bagoaz alde zarrera, diru hori gastatzera. Eta hausen dena, gaurkoz, Iruñako 2022ko San Fermineko aziendaren ferian.